zitzaien eskolako langileria zein ikasleria kontuan hartu gabe Hezkuntza Departamentuak erabaki zuen kale nagusitik hona ekartzea, Victor Pradera ikastetxera ekartzea, espazio gehiago izatekotan bertan ez ginelako sartzen, baina realitatea aurkitu dugu ez dela hori. Ez garela ikastetxe honetan sartzen, espazio pila baten falta daukagula, askotan irakasleekin ikasle bezala elkartzeko pasabidetan elkartzera behartuak ikuste ditugu gure buruak, eta hori azken finean gure ikasketerako baldintza oso txarrak sortzen ditu ez, eta ikas baldintza duin horiek ez ditu bermatzen. Gero ere duela egun batzun lan arriskuen prebentziorako ikerketa bat egin zen, zeinan ikusi zen Victor Praderako bi eraikinak ez direla funtzionalak, negatibo eman zuten, eta horrek suposatzen du gure egunerokotasunean arriskuan gaudela. Beraz, horrez gain, gaur salatzen ari garena da hurrengo kurtsoan implementatu nahi dutela beste ziklo formatibo bat, gainera FP berezientzako, eta zentro hau ez dute izango haien beharrak asetzen dituzten egoerak. Ja ez ditugu espazioak guretzako behar ditugun gauzak egiteko, guretzako ongietorriak ematen diegu pertsona hauei, eta nahi dugu gurekin egotea, baina ez dituzte izango haien beharrei adaptatuko diren eraikinak, ez espazioak, ez ezer. Orduan, eskatzen duguna da, gure hezkuntzarekin ez jolastea, horren ondorioz, kendu nahi dute kurtso bat, eta guk ez dakigu orain izango dena gurea edo beste ez dakigu zer gertatuko den gurekin. Ekintza honen bidez Hezkuntza Departamentuari exigitu nahi diogu eta exigitzen diogu benetan gu seriotzat hartzea, gure aldarrikapenak seriotzat hartzea eta gure ikasbaldintza eta lanbaldintza duinekin gure lan baldintzekin ez jolasteko, eta benetan duintzeko esfortzu bat egin dezatela. Entzunak sentitu nahi garela, eta ez garela geldituko erantzun bat izan arte. Osea, ez dugula utziko gure hezkuntzarekin negozio bat egitea.